Ni Peter Roberts naiz. Londres ondoan jaio nintzen, baina txikitatik Eskoziara sentitu nintzen. Orain, Donostian bizi naiz, eta bertako emakume batekin eskonduta nago. Aurten, euskera ikasi dut. Ni Manol Mazarredo naiz, duela 25 urte jaioa Galdakao deritzon herria. Ogibidez gauden lan eskola honetako irakasleen naukazue. Ikasketei dagokienez fizikaria. Maite Fernandez naiz, eskonduta nago, Galizian jaio nintzen, beraz nire ama hizkuntza gallegoa da. Eibarren nire haurtzaroa eta nire gaztaroa igaro nituen, eta gero eskondu ondoren Ermuan bizi naiz. Enriketa Hortala da nire izena, eta Arrigorriagakoa naiz. Naiz eta Madrilen jaio nintzen. Baina 4 urtez, karren ninduten gurasoek, ona, nire nebarrebekin. Eskondutan nago eta 4 seme-alabak ditut. Arrantzale herri honetan eguraldi ederra dago. Bai personak eta bai animaliak eguzkia hartzen daude goxo-goxo. Hemen dituzue argazkiak, argazki hauetako bat hartu eta aukeratu zuen eduzuena. Ondo begiratu eta begiratu ondoren hasi deskribatzen banan-banan. Puflok pospolo bat hartzen du. Sua pizten, baskaria prestatzeko. Aizkora. Untxia, indioilarra. Egunkari saltzailea. Goizeko 6 dira. Trena geltokian sartzen ari da. Kortina artean sumatzen den pertsona hori mutiko atzeratua da. Jende asko hasten zen, hasieran alako optimismo handi bat, usten zen gura egun batetik bestera ikasiko zela euskera, baina gero eguna joan, eguna etorri, eta ikusten zen aurrerapenak geldi egiten zirela. Orduan bakar batzuk, banaka batzuk bakarrik lortzen zuten euskera ikastea. Ikasten zutenak, nik uste gehien bat garai batean izango zela, sentimentu bategatik, edo abertzale zirelako, edo euskaltzale, edo bazuten alako motivazio indartsu bat ikasteko. Beste batzuk behar bada izango zituzen arrazoi personalak. Baina generalen izaten zen ikuste, alako interes lotua zijoana herriarekiko sentimentu batekin. Eta gaur egun ikusten hori aldatzen dela, hori ere badago gaur egun, baina badira beste motivazioa, profesionalak edo gizartean eragina zabalagoa da. Hasi nuenik euskara ikasten umeak ikastolara bidaltzeko momentuan. Haien mundua desberdina izango zela, eta haiek ulertzeko eta laguntza emateko gure ezintasunak kezkatu egin gintuen, niri behintzat. Horregaitik erabaki nuen lehenbailen euskara ikastea, eta haiekin batera hasi nuen. Niri aspaldidanik oso gustatu zaio irakaskuntza. Hori dela eta erabakita neukan nire fizikari buruzko ikasketaldia bukatu ondoren irakasle izatea. Baina beinola hasi nintzen pentsatzen ere, irakasle izatea oso ondo dagoela, baina askoz hobeto egongo litzatekeela euskaldun irakasle bat izatea. Euskal herriarekiko maitasunak eraginik orain dela 2 urte hasi nintzen euskara ikasten. Behar bada batzurentzat ez da hain normala izango, baina niretzat bai. Hemen nire bizitzaren parterik handiena pasatu dut eta hemen bizi nahi dut. Horrek ez du esan nahi Galizia maite ez dudanik. Galizia asko maite dut. Euskalduntzea euskera baserritik hirira pasatu da, herritik hirira pasatu da. Nik beti esaten dut euskalduntze alfabetatze lanetan ardatza irakaslea dela. Odan, nik esango nuke alegin handia egiten ari garela une honetan metodoak, bitartekoak, materiala ugaritzeko eta agian utxune handi bat dagoela justu ardatza dagoen puntuan. Hain zuzen, irakaslegoaren prestaketan, irakaslegoaren jaiotzean eta trebatzean. Ez dut honekin esan nahi, herri honek irakasleko txarra duenik, baizik eta egiten diren programen urrats nagusienak irakaslegoaren inguruan eman beharko liratekela. Metodologia eta didaktika aurrerapenekin batera beharrezkoa genuen jendea motibatzea. Horretarako sortu genuen korrika.
euskara berreskuratzeko, 7 probintzietan zehar ibili ginen euskalduna izatea eta euskara jakitea eta egitea gauza bera zela oihukatuz. Ni banekien euskara ikastea oso zaila dela, eta hori dela eta lehengo eta behin konsistiatu nintzen erabat ondo edozein gauza analizatzeko. Aspergarria dela banekien eta presego nintzen. Oztopo nagusiak nik nire barruan, nire baitan ikusten ditut. Egunero egin behar dut proposamen gogor bat umei euskeraz hitz egiteko. Baina konturatu gabe irtetzen zaigu elkarrizketak edo esaldiak erdaraz. Euskara ikasteko edozein gauza ikasteko gertatzen den legez denbora eduki behar da. Beste aldetik nire inguruko lagunak edo giroa erdalduna da eta oso jende gutxi dago euskeraz hitz egiteko haiekin. Eta batzutan, naiz eta aleginak egin, euskaldunen laguntza edo euskaldunen erantzuna ez da izaten oso beroa. Eta ermuari dagokionez, hemengo giroa da oztoporik handiena, zalantzarik gabe. Ermuak orain dela 20 urte, 3.000 biztanle zeukala pentsatu behar dugu. Eta gaur egun aldiz, ia 20.000 bizilagundu, eta orduan aldaketa hori izugarrizko izan da, eta esan dezakegu erdi galduta egon dela. Behin, euskeraz 2 hilabete ikasten neramatzalarik, nire lagun bati dei egin nion zenbait gauza kontatzeko. Eta hasi nintzaion euskeraz hitz egiten, baina totelka eta momentu batuetan trabatu nintzen erabat. Orduan berak hori ikusita esan zidan erderaz. Cuando aprendas mejor, me vuelves a llamar. Lan honen hasieran, ni bezalako irakasle batengana joan nintzen ikustera nola ematen zituen klaseak. Eta berak ikastola batean emango dituzu klaseak, da euskara dakizuz? Ba, ikasten nago. Oso zaila da, jaio ez bada. Baina ez kezkatu, eman dezakezu erderaz ere beste asignatura bezala. Behin sartu nintzen taberna batean, kafetxo bat hartzera, eta han topo ginuen gizon zahar batekin. Eta hasi zitzaidan euskeraz mintzatzen, eta nik ere jarraitu nuen euskeraz mintzatzen. Eta gure elkarrizketa bukatzerakoan hauxe bota zidan, ea nongoa nintzen. Eta harrituta galdetu nion zergatik galdera hori. Bueno, pentsatu egon naiz, eta bilbotarra ez zara, gipuzkoakoa ere ez, orduan nongoa zarazu. Bueno, behitu, ni liburukoa naiz. Zer egin behar den, normalizatzeko? Bueno, euskarentzako lekuak irabazi. Baterako eskola, baterako komunikabide tresnak, telebista irratiak, eta gero hiztunak beak ere jarri behar dute hori. Eta nik uste bide honetan bagoa zela. Egia da, une honetan, irratiak direla, telebista direla, prensa idatzi aldizkaria direla, inoiz ez bezalako aukera dugula euskaldun berriei eskaintzekoa. Eta aurrera begira badiru diela aukerak geroz eta gehiagokoak izango zaizkiola. Beraz, euskara ikas daiteke, persona bezala, individu bezala, hortarako borondatea behar da, maitasuna behar da, baina masiboki eta herri oso mailan ikasi nahi balin badugu, sartu nahi badugu, ekintza politiko zabal bezala hartu beharko genduke. Lortu dudan maila neko apala da, eta niretzat ez da azken helburua. Euskara hobeintzen, bikaintzen aleginduko naiz. Dena dela Euskaldunen artean aurkitzea edo Euskalduna sentitzea postasun handia ematen dit, postu egiten nau. Hasiera aitortu behar dut oso gogorra izan zela, baina gero pizkanaka aurrera nindoanez, gero eta posgarriagoa zen, eta orain gaur egun esan dezaket guztiz posgarria izan dela euskara ikastea. Eta horrez gain, gero eta euskaldunagoa sentitzen naiz nire baitan. Nire nortasunaren atal garrantzitsu bat bete egin dudala, eta momentu honetan nire gogoetan, nire pensamenduan, nire sufrimenduak euskeraz azaltzeko gaina izela. Eta beste aldetik garrantzitsuena momentu honetan ni uste dudala euskara ikastea, Euskal Herriaren aldeko borroka egitea dela.